Kerman farmazian. Azkena mesedez. Bai, hola, egun hon. Kaixo. Babitu, estula samurtzeko, sendatzeko zerbait behar dut. Eta zer notatzen zu, zer dukazu, zer estula da? Babitu, daukat estarriko mina, buruko mina, eta begieko mina, eta estula, eta doministikuak, eta mukiak, bai, gaizki. Pizkadena bat hartuta. Eta noiz hasi zinen alako sintomakin? Ba, orain duela, biegun. Biegun bakarri. Eta sukarra baldaukazu? Sukarra? Bai, kalentura, kongestioa, berotasuna, hotzikara, notatzen aldezu? Ba, ez dakit ni sukarra... A ber. Ba, ez du ematen, nik ondo zaude. Ez dago, bero, bueno, eta hau, grabea, hau, larria da, ez? Ez lasai zaitez, hoi badakizu, guain eguko prozeso katarralak die, eta hoi egun batzuk, eta segitu pasako zaizu. Ez que nik eskatuta, duela egun batzuk ja hasi nintzen gaizki sentitzen. Ez, baina lasai zaitez, emango izu zeo zer, sendatzeko, alibiatzeko, eta segitun pasako zaizu, horregatik lasai zaite. Ez nahastu, orain dela eta duela esapideak. Duela 3 egun, edota orain dela 3 egun esango dugu, eta ez orain duela 3 egun. Eta orduan zer daukat? Ba, katarro bat daukazu, lasai zaite, da katarro arrunta da, normala. Arrunta? Bai. Ni katarro arrunta? Ba, ni pertsona berezia naiz, ni algortakoa, ni algortakoa. Konturatu nahi leku berezia zehala, baino... Eta orduan, katarroa normala. Zebe katarroa normala da. Agripe ez da izango, ez? Ez dizona, lasai zaitez, hori beste sintoma batzu dauzka, eta ez, katarroa da, lasai zaitez, katarro normala. Eta zer hartu behar dut orduan? Ez dula samurtzeko? Zango izkizu sobre batzuk, eta ikusiko zuze ondo. Aha, oso ondo. Behi, ba hemen daude, zure sobriak, ba ikusiko zu. Sobre hauek oso ondo jongo zaizkizu. Kenduko izu buruko kargazioi, estulantzako, orduan egunean 3 aldiz hartu behar dituzu. Bale, ba mila esker. Eta bide batez, igual, bueno, buruko minarentzako edo sukarra jaisteko, ze, nok daki, igual gero, sukarra etortzen da burura, eta orduan ez dakit horretarako beste botika... Ez, sobren komposizioa denatako balio izu, eta kenduko izu buruko mina, kalentura balio dena kenduko izu. Helburua adierazteko, tzeko atzizkia erabiltzen dugu. Hala, farmaziara joandakoan, sukarra jaisteko botika, edota estula samurtzeko jarabea eskatuko ditugu. Lanera jutea normala. Bai, normal juntzaitez, hori alibiatuko izu, eta zaude prez, lanera, zuk baja ez duzu ematen, ez? Zuk baja ez da. Gainaz, nire ustez ez duzu beharrik. Ja, bazpa ere, zuk mugikorrarekin ugazabari esplikatu aldiozu? Aizu, hoi ez da nire gauzaia, nik uste pixkan morroa botatzen naizeala. Botikan gogorarazi dugu, orain dela eta duela esapideak bata bestearekin ez direla nahastu behar. Beraz, esango dugu, orain dela 3 egun hasi nintzen mukiekin, edo duela 3 egun, eta kontrakoa. Adierazteko, 3 egun barru esapidea erabiliko dugu. Era berean, Kermanek ez dula xamurtzeko xarabea eskatu du, edota sukarra jeisteko botika. Eta zuk badakizu, euskara ikasteko gauzarik onena, hitz egitea. Beraz badakizu, honekin, edo harekin, baina egin.